Berta Gaztelumendi naiz, ez eskerrik asko, Gladisen Leioa dokumentalaren zuzendaria, eta dokumentala kontatzen du antinuklear mugimendua nolako izan zen Euskal Herrian eta baita ere Europan eta modu xume batean munduan. Nolako mobilizazioak ziren, nolako jendea bildu zen, iaia gizarte osoa bildu zen nuklearrei ezetza emateko, azken finean lortu zuen gelditzea Lemoiz eta proiektatua zauden gainerako zentral nuklearrak Euskal Kostan. Gladys del Estal izan zen mugimendu horretako partaidea eta bere bizia eman zuen azken finean bere lurraren alde eta lurraren defentsaren alde. Tuteran hil zuten, halako manifestazio baketsu horretan, eta guk pelikularekin ere rebindikatu nahi dugu Gladys onartzea biktima bezala. Gladys izan behar du onartua estatuen gandik biktima bezala. Eskerrik asko. Zuri!